Eta orduan, zuretzat, nik gorria esaten badut, zer mugimenduak etortzen zaizkizu zuen burura? Zua. Ez baina, nik zer mugimendu? Handia? Handia. Bale. Nola izanen dira ere mugimendua? Oso handia. Baina, ura bezala direla mantxua. Guk egin genuen ura? Bai, eratzen duen oso mantxo. Horretzen zara mugitzen ginela oso mantxo suave. Bale? Baina, suarekin nola mugituko gara? Bale, imaginatu hemen urrean dagoela sua. Bale? Mugituko naiz, saltoak ematen, mugimendu azkarra, handia. Bale? Bale! Bai? Nola mugituko gara? Horrela? Bai, imaginatu behar dugu. Bale? Hartu zapatiak, hartuko ditu bi hauek. Bale, joango gara. Zapato honetatik, bale? Onaino. Bale? Joango gara banan. Bale, eta pentsatu behar dugu. Hemen, lurrean, dagoela sua zetera. Bale? Orduan mugituko gara. Bale, pentsatzen dagoela sua. Egin behar ditugu. Jautziak, mugimendu azkarra. Bale? Imaginatu dago su handi bat. Igual sua izan daiteke. Horrela bakarrik txikia, baina igual da super handia. Eta orduan egin behar dugu. Bale? Edo igual dago hemen, eta orduan pasatu behar dugu betekan. Bale? Egin behar duzue? Beka! Eta bizi, nor jarriko da hemen? Bale, zu! Jarriko gara iragarretan, bale? Hori. Ale, urrengoa! Oso ongi! Kontu zurbarekin! Urrengoa! Hori da! Zu! Hori! Zuriki egita! Ate! Nirekin! Urrengoa! Ahora!
online. ¿Vale? Aquí sumo el episodio. Eta zuen nire, hartu zuri, bale? Bai, lehendabizi denak elkar. Bale, jarriko dut musika. Ulertu da, zein behar dugu? Beina, ulertu da? Bai, oso ondo.
niña. Mana berdua, venga. Ni kata apa kamu? Kita nak ngomong apa? Venga. Mana itu sudah tu sudah berapa tahun sama. Oh iya, itu kan. Ôi, mấy
Vale, ulertu duzue, egin behar dugu, bat dagoela, zer? Daukazunen? Eta, egin duzue gura! Venga, eta bizka bat. Daukazu botila? Claro, ez que orduan, ezin dugu egon. Vale, etorri hona! Zaudete guztia ez no falta da. No falta da.
Good.